Engrasi trapu ilunez eta artilezko tokiaz jantzita ibiltzen zen herrian, makur eginda eskuak atzean, eta eskuetan kapazo bat, barruan 3-4 katurekin. Pasatzen ikusten zutenean, katuak, esaten omen zuten umeek, eta korrika aldentzen ziren. Bere bizi guztian garbitu ote zen auskalo, baina arroparik ez omen zuen aldatu behintzat. Ilobaren batek piltzar zaharaiek aldatzeko edo garbitzeko kargu hartzen bazion, zertarako erantzuten omen zion Engrasik. Herrian denek ezagutzen haute. Eta zer edo zergatik Donostiara joan beharra suertatu zitzaionean berriz, total, han ez nau inork ezagutzen. Zeinek egingo zion ba ari miaurik? Kaixo, jarri garrantzua beratzen mesedez, nik hartu egin zait. Gero arte. Beratzen. Kaixo, entzule, Beratzen podcastaren 2. atal honetara, eta ongi etorri. Esan beharreko guztiak aurreko atalean jada esan genituen, beraz gaur saietuko naiz ez luzatzen, eta zuzenean gaurko kapituloko protagonistetara salto egiten. Gaurko, esan bezala, Beratzen podcasta bizkat euskal kulturaren inguruko podcasta da, horren inguruko gai bat hartzen dugu abia puntu, horren inguruan mintzatzen aritzeko, eta gaurkoa izanen da jendaurrea. Zer da jendaurrea, zer suposatzen du, zer eragiten dugu gan, gauza guzti hoiei erantzuten saiatuko gara, edo behintzat, gure ikuspuntua botatzen. Eta horretarako, ez ditut imaginatzen bigonbiatu hobe, gainera, maila pertsonal eta intelektual eta artistiko eta guztietara asko miresten dituan bi pertsona dira. Eraitza ez degilaz, eta Aixa Intxausti, kaixo, ongi etorri. Labur azalduko dut nortzuk zareten, gehienek jakinen dute nortzuk zareten jada. Aixa Intxausti, zuzenbide ikasketak egindakoa, abokatutza masterra ere bai, eta batez ere oholtza gainetan ikusten zaitugu gaur egun bertsolaritzan, bertsolari gisa, eta tartean, orain dela 2 urte Bizkaiko finalista ere izan zinen, eta, berrian zutabegile aritu zara, eta barrasko batean, ez? Saltxa guztietan. Bai, esan denean. Eta eraitza ez degilaz, zuzenbide ikasia ere, bai. Kasualitatea. Bai. Abokatu masterra ere egindakoa, ikasle mugimenduan trajektoria luzea izandakoa, eta gaur egun batez ere ikusten zaitugu politika gintzan, legebiltzarkidea zarelako, Gasteizko legebiltzarrean, EH Bildurekin, eta besteak beste, liburu bat ere idatzi duzu, Lurralbizurekin batera, gureak ere badira, izenekoa, desira, epika eta boterea. Eta boterea, tomaia. Eskerrik asko, eta ongi etorri, eta bete-betean jendaurrearen gai hortan sartu aurretik, galdera orokorxeago bat egiten saiatuko naiz, izan ere ziur nago baten batek pentsatuko duela, bertsolari bat, eta politikan ibiltzen den beste lagun bat, eta haien artean, zenbateko harremana dauka, ez? Haien lanbide horrek edo egiten duten horrek. Eta ezakit iruditzen zait, daudela zubilean desente politikatik kulturara eta alderantziz, edo politikagintzatik kulturgintzara, eta galdetu nahi nizuen pixkat horien inguruan. Botako dut, eraitz zure liburuan, irakurtzen baduzue oso liburu hona da, kapitulu bakoitzaren hasieran badagoela abesti bati referentzia edo poema bati referentzia, orduan badagoela hor zeo zer, ez? Amu bat, heldu zeniona, eta Aixa, aipatu halko genituzke zure 200 kontu eta 200 diskurtso politikari lotuta daudenak, baina orain dela egun eskas batzuk zure bideo bat ikusi nuen, mugari gabe taldearentzako egina, eta bertan hitzez hitz esaten zenuen, oholtzetan zein oholtzetatik kanpo politika egiten jarraituko dugu. Beraz, hori botata, zuek nola ikusten duzue kulturaren eta politikaren arteko harreman hori? Nik uste dut ezin direla bereizi kultura eta politika, eta hori aspalditik esaten ari garen kontu bat da,
kultura egiten ari garenean eta batez ere produkzio artistikoan ari garenean, politika egiten ari gara, esaten duenak gustuagatik edo estetikagatik egiten duena gezurra da, estetika ere politika da, eta zer gustatzen zaigun eta zer ez politika da, eta guri bertsoa ez zaigu gustatzen herrimengatik, baizik eta esan egiten delako, eta bertsolaritza egiten dugunean esan egiten dugu, eta esaten dugunean politika egiten dugu, orduan politika neutroa edo politika eraldatzailea egin daiteke, baina ezer ez duenak esaten ere politika egiten du. Bai, nik ere pixkat hortik joko nuke, usteet gaur egun politika gintzan aritzea solotuta dagoela politika gintza instituzionalean aritzeari. Edo horri egiten zaiola referentzia askotan, eta nolabait aldendu bar garela, edo daukagula ardura bat ere hortatik aldentzeko, eta ulertzeko gure egunerokoan zeharkatzen gaituen guzti hori politikoa dela, ez dugula ezer egiten ausaz, nolabait, eta zentzu horretan uste dut politika gintzaren lehen lerroan instituzioetan aritzen garenok ere badugula kulturari erreferentzia egin, eta batez ere hortik eratortzen diren eztabaida hoiek lehen lerroko instituzio gintzara ere eramateko, ez? Askotan esaten delako instituzio gintzen aritzen garenak edo politikan aritzen garenok nolabait diskurso neutroak egin behar ditugula, dene hitz egin behar diegula, baina hori ez da besterik gabe egiten, eta batez ere askotan esaten da ere, ez, gatazkak alde batera utzi behar direla, baina zer da politika gintzaz balin bada egunerokoaren gatazka hori edo gatazka horren politizazioa, ez? Orduan uste dut guztiz lotuta daudela, eta batez ere agian gaur egun zubiak falta direla kulturan modu aktiboan aritzen diren horiekiko, eta politika gintza instituzionalian aritzen diren horiekiko, ez. Eta askotan gainera izaten dela, nola batzutan aipatzen dugun badagoela letra larrizko politika eta letra txikikoa, eta askotan hartzen da kultura, kasi, etzakit denbora pasaren politika bezala edo, eta egia da, bietan dagoera, esken nietzat, non dagoen muga ere, batetik bestera oso lausoa da, oso kontu, ez? Non dagoen benetako, eragiteko gaitasuna edo. Bale, pixkat horiek argituta, jendaurrearen gaiari helduko diogu, eta, esan dut batematek pentsatuko zuela, kultura eta politika eta zeharreman dago hor, baina bestera batek esanen zuen, ostras, zuzenbideko jende asko elkartu da estudio hortan, eta ez dute zuzenbideaz hitz eginen. Baina, karri nahi nuen nik zuen arteko loturatzat daukadan beste kontu bat, eta da badial. Ematen du pixkat. Baina bai, Aixa, zuk orain dela 2 urteko Bizkaiko finala erabaki zenuen hastea Badialen doinuan, egin zenuen hasierako gurra Badialen doinuarekin interneten dago, eta norbaitek ikusi nahi badu, joan dadila, ze izan zen la leche. Eta eraitz, guk harremana dugu aspalditik, eta niko goan dut nire anari eran nengoenean, zuzundera tope Badialekin. Bai, ni anari berandu goritxin nintzen. Eta esan bezala, Badialengan pentsatzen badut, zuengan ere pentsatzen dut, eta iruditzen zait ez dela kasualitatea, eta badaukala esanierren bat, jendaurrera ateratzeko jarrerarekin edo moduarekin. Iruditzen zait Badial askotan hartu dugula txulita izatearen edo espazioa arro hartzearen metafora gisa edo. Ezagizuek hori horrela bizitzan duzuen. Jo, ni oso ados nago horrekin, niretzat Badial izan zen nolabait, ez dakit, momentu horretan modan jartzen ari ziren musikarien artean, pixka baldenago deskubritu nuen nik Badial, katalanez kantatzen zuen momentu hortan, eta bai, zan niretzat neska bat ez zuena bereziki ondo kantatzen, baina bum, derrepente hor jartzen zana lehenengo lerro hortan, eta musikarekin zerbait esaten zuena ez bereziki oso mezu zakite elaboratuak edo, baina bai modu txulo horrekin identifikatuta sentitzen nintzen zen, eri zerbait aurpegiratu izan baldin bazait bizitza osoan izan da lehen lerroa asko gustatzen zaidala, oso txula naizela, oso arroa naizela ere, eta hori izan da modu bat arro izatearen edo mundura behintzat horrela ateratzea
pues, errezagoa egiten zaidalako, bum, momentuan bertan erakustea zer naizen, eta ondoren ja ez daukat azalpen gehiagorik eman beharrik, eta bai izan da bat jal, agian horretarako ere kanal bat, baina orain ez nago oso modo bat jale, ja nago mas modo senyora, bai. Ados nago, pixkat, bai. Ja, nipe aspaldi ez dudala entzuten, baina uste dut, aukeratu nuela batez ere agur horretarako oso zaztuta ditugulako zer den serioa eta zer ez. Eta bertsolaritzak badu serioaren fama eta bertsolariak izateagatik ja bakarrik aitortza bat ematen zaigu. Baina bat gehiago bezalako tipa hiperfeminizatu bati ja automatikoki seriotasunak kentzen diogu, adibidez. Eta jendeak uste du ez direla uztargarriak reggaetoia eta bertsolaritza, ze oso kontestu desberdinak direla. Eta ez dira indesberdinak. Bertsolaritzan gabiltzanak reggaetoia entzuten dugu, perreatu egiten dugu, eta hor gaude, eta serioak izan gaitezke. Ere bai, eta pixkat, bi horien arteko uztarketa egin nahi nuen, eta gero ora, adibidez, feedback asko iritsi zait, eskoletan eta aurrak, baina hori egin daiteke, badegial euskaraz eta bertsoa eta zer eta lotura horiek jendearentzat pentsa ezinak direnak egin daitezke, eta gu ere hori bagara. Eta guk entzuten dugu hori, eta ez dugu. Askotan iruditzen zait eskutatu egin behar dugula, eta esan bakarrik euskal musika entzuten dugula, eta ez da egia. Eta denetik hartzen dugu pixkat, eta denetik elikatzen gara. Gainera bat jal asisten momentu horretan euskal panorama musikala ere oso konkretua zen, ez? Osea, nik entzuten nuen oi musika, eta gero bat jal. Eta orduan, zan, eske nahiago dut bat jal, osea, oi musika entzuten dut, entzun behar dudalako. Osea, orain ja ez nago horren alde. Osea, esan nahi dut, bai, existitu daitezela eta oso ondo, eta egongo naiz lehen lerroan batzuetan, baina niri bat jal gustatzen zitzaidan, eta bai, gero horlako famartu zuenean izan zen, como, vale, ondo. Bide honean, neon. Nik hasieran kritikatzen un pixkat bat dial, zuk entzuten zenean esaten un letrak 5 minututan eginda. Eta gero superfan. Bueno. Bai, eta gauzak mediokreki ere egin daitezke. Ez dela txarra bat diale, baina baina azken aldian badago horren apologia, uste dut edo horren gorratzarrea, itxustasunaren alde batetik eta bestetik gauza gaizkiak egitearena, ez? Gaizki kantatuko dut eta nahita, ez? Eta, bueno, eta hori oso interesgarria da. Eta feminismotik horrikara garrizko errelato potenteak eraiki dira, ez? Osea, emakume izan da ere ez dut zertan dena bikain egin behar jende aurrera ateratzeko. Osea, uste hori ere badela gaurko eztabaidaren, ez? Oinarritako bat. Eta berezik gut daukagun autoperfekziorako tendentzia horrekin bestela ez genuke zer egingo. Eta bertsolaritzan, eske, totalmente. Osea, horrekoan ere, beste kontestu batean galdetu zidatenean, izan zen, eske, ez dago emakume txarrik, bertxotan. Eske, gabiltzanok ongi gabiltza. Osea, bai moldatzen gara bertxotan. Bueno, hori beste igual beranduago komentatuko dugu. Baina, ja, etorrita zuen, lanbideak diren horietara, ez, jendaurrea hartzea tokatzen zaizue, jendaurrean jartzea, eta galdetu nahi nizuen hasteko, zuek nola bizi duzuen jende aurrera atera behar hori. Nola bait, espazio publikoa ditzen dugun hori hartzen duzue, bai bertxotan ari zarenean, bai politika gintzan ari zarenean, eta galdetu nahi nizuen, zuek baduzuen espazio hori borrokatzen egotearen kontzientzia. Ea sentitzen zareten borroka horretan, edo nola bizi duzuen, esandakoa, jende aurrera ateratze hori. Nik esango nuke izugarria. Lehen lerroan egotea emakume batentzat edo jendaurrean egotea, eta politika gintzan ere gauzak asko aldatu direla esango dugu, baina oso emakume konkretuak iristen garen lekuetan horrere biziraun egin behar delako, eta ni oso konstiente naiz, ez nagola hor emakumea naizelako, baina emakume konkretu bat izateagatik bai, ez? Ezaugarri konkretu batzuk betetzen ditu dalako, norma betetzen dudalako goitik bera, eta normatik pixka bat aldentzen naizen bakoitzean kritikak jasotzen dituzulako, eta orduan hor bizirautea oso zaila delako, eta orduan uste dut eguneroko borroka eremu bat izaten dela hor bizirautea. Eta biziraupen horretan aliantza asko egin behar direla. Zoritxarrez oso zaila da aliantzak egitea denborarik ez duzun momentu batean edo kontestu batean, eta uste dut gaur egun falta direla emakumeok lehen lerroan irauteko edo bizirauteko aliantza estrategia asko zere sendoagoak. Ze aurrekoan hitz egiten nuen lagun batekin,
gizon batzuk ikusten dudalako erretzen ari direla, ez? Eta erretzen dira, eta esaten dute erretanago, ekiz arrazoiengatik politika gintzak erre egiten duelako. Eta esaten dut, gizonak erretzen ari dira eta esan egiten dute, baina emakumeak alde egiten ari gara, ez? Osea, iristen da puntu bat, usten duzuna, edo pentsatzen duzuna, ja nolabait kadukatu egin dela zure presentzia ere, ez duzuna pentsatzen ja ezer berritzaia esan dezakezunik. Orduan, uste dut hor, eguneroko borroka eta gatazka hori publiko egin behar dugula eta erakutsi egin behar dugula. Eske azkenean, ea sentitzen duzun espazio hori zurea den edo ez. Ze zurea baldin bada, bai kexatu zaitezke, hemen ez dago, tal, baina zurea ez dela sentitzen baduzu errexen alde egitea da. Bai, eta gero, zuk esan duzunaren arira, ea ezer berririk daukan esateko, nik uste dut bertsolariak ere gatazka hori denbora guztian, bertsolari batzuk bintzat, gatazka hori denbora guztian daukagula, eta okupatzen dudan espazio hau, zilegi ote da nik okupatzea. Eta ni banoago beste batzuk ez daude. Eta espazioa borrokatzearena, hasieran galdetu duzuna, nik hasieran neukan kontzientzia hori. Hasieran, batez ere gainera bertsolaritzan gaztetan oso egituratuta daude plazaratzeko bideak, eskolarteko orazoaz, orduan, edo pasatzen zara edo ez zara pasatzen. Norbere autoperfekzio hori, norbere dudak, norbere ikarak, baina kanpora begira neukan sentsazio hori. Gerora ja hartu dut kontzientzia gehiago nik uste dut, eta ja puntu batetik aurrera zabiltzanean bertsolaritzan eta beste plaza batzuetan zabiltzanean ja kontzientzia gehiago hartzen duzula. Eta hor bai nabaritu dut, borrokatu behar izan ditudala espazioak, eta borrokatzen nagoela eta holtzan nagoen bakoitzean, ni egoteak zer implikatzen duen, baina baita, zuk esan duzuna perfil konkretu bat iristen garen lekura, eta horrek ere beti zalantzak ez da, ni egon behar naiz, edo beste bat egon behar da, baina gero ikusten ez duz, ez dakiz emak izan ondoan, zalantza hori gabe, inungo zalantzari gabe. Egon behar naiz, eta ni eta beste atzen ditudan denak egon behar dira, eta... Nik justo, hildo hortatik ere, niretzat justu kontrakoa da, ez nuen bate egituratuta bidea, esan nahi dut, gaztea eta politika gintza instituzionalean, ez da, oikoa, orduan, nolabait beti ere izan naiz, excepzionalitate hori, ze gaztea zaren, 23 urteekin sartu zea legebiltzarrean, ze gaztea, ke guai, baina aldi berean ere leku bat egin behar duzu, gazte zeralako, baina ez gazte, nik hasieran esaten nuen gaztea naizelako egin behar dut lekua, ez, emakumea naizelako egin behar izan dut lekua. Nik badakit, nire edade berdinarekin sartuko balitz gizon bat, proiektatuko luketela izugarrizko lider politiko, etorkizuneko lider politiko izugarri bat bezala. Eta nik ez dut sekula sensazio hori izan. Beti izan naiz, etorkizunera begira, behin batek esan zidan formakuntza batean, nintzela nolabait pulitu beharreko diamante bat, eta esan nuen, ez zait iruditzen, askorik pulitu behar. Ez zait iruditzen, tximaz, dagona da, hau da naizena, eta edo gustatzen zaigu, edo zaigu gustatzen, baina nik egiten dudana, beste 10 gizonek egingo balute, denak lehen lerroan leudeke, ez, eta ez du sentitzen excepzionala naizenik, baina, mediokridade horretan ere, balio bat eman nahi dion nire buruari egunerokoan, ez dakit. Kentzen didate ja egunerokoan, orduan nik emango diot. Zema kostatzen zaigun gainera. Pulitu beharreko diamantea, ni egiten nahi naiz orain eta hemen, ez da ere askotan daba etorkizuna badaukazu ze etorkizuna orain eta hemen ari gara lanean eta gauzak egiten. Eta gabeko dauden hortik, ez? Ja pulitu ezin direna gainera. En fin. Galdetu nahi nizuen ere bai, ea duzuen sentipen bat, nik badudana, Euskal Herriko kulturmunduarekin esanen nuke, baina politika gintzan berdina gertatzen dela uste dut. Oso mundu txikia dela izatez, baina mundu hortan mugitzen den jendea atope doala. Osea, tipo, nire kuadriako, nire lagun min asko ezakite maian Lujan Bion orden, Arnaldotegi igual jakin dute hola entzunda ezakit, eta sima, ez da ongi bizi dira. Eta gero nago ni naizea Maialenen superfana, ez? Eta, kontraste hori zuek nola bizi duzue, ezakit gertatu zaizuen, ni aurrekoan joan nintzen mendira, eta senyora random batek esan zidan, esara ibertxo bat, eta, a ber, eta super, niri egin zitzen super arrotza, tipo, zer da hau, hau beste inonezen pasako, eta ezakit zueko la bizi duzuen. Ja, niri kanpoko lagun batzu galdetzen dute, baina zu famatua zara den, a ber, ez, espazio batzuetan bai, eta nik badakit banoa,
ez dakize manifatara, jendeak igual ezagutuko nahuela edo banoa, ez dakize jaialditara, jendeak ezagutuko nahuela, baina kalera ateratzen banaiz jendeak enau ezagutuko. Orduan, oso sektore konkretu baten gara ezagunak. Egia da jende horrentzat bagarela norbait, baina zuk esan duzuna, oso espazio, oso nitxo da, eta gu gara. Eta, mundu horretan zerbait egiten duzunean ere errazagoa da. Bai, denak hartzen du ere beste dimentsio bat, edo zein hitz esaten duzula batean, ez dakit, bihurtzen da kontazimendu bat, edo... Zaila da publikoan hitz egitea, batez ere hola, tentsio gutxi dagoen ere moetan, adibidez podcastetan, eta horrela nik ja pixkat neurtzen ditu nire hitzak, ze egia da, hau irikitzen dudan bakoitzean zerbait txarra botatzen dudala, edo kritikagarria izan daitekena behintzet ertz desberdinetatik hartuta, baina nik ere badaukat lagun minban nere betiko kuadrillakoa, eta berak, gure munduarekin euskal herriko, ez dakit, politika gintzaren munduarekin ez dauka horrela lotura berezirik, eta berarentzat legebiltzarrera joango nintzela esan nionean, jasta, eraitz famatu da, eta gainera mundu guztiari esaten dio, lagun famatu dauka, eta aurrekoan ezagutuzun laneko norbait euskalduna zena, osea, besterik gabe eta esaten zuen, fijo Bildu bozkatzen duela esan zion, nire laguna eraitz da, eta besteak esan zion, ez dakitzein dan, osea, normal, osea, ni enau inork ezagutzen, ni hortaz konturatu naiz, inork ez nau ezagutzen, ezagutu behar nautenek ere ez naute ezagutzen beraz arazo badaukagu Bildu bezala, agian, baina bai, oso zaila da, azkenean komunikabidetan ez bali mazera ateratzen jendelduak ez zaitu ezagutzen. Gazteek sare sozialetatik bakarrik ezagutuko zaituzte agian, gazteek edo, gure adin bueltakoek, baina sare sozialetan ateratzeko moduak ere gaur egungo, ez dakit, instituzioetan eta ez dira oso erakargarriak, orduan, limbo raro batean, ez? Bai, ezagutzen naute, agian oso militanteak diren personek nire kasuan, gazteagoek momentu batean ezagutu nindute, baina nirekin militatzen zutelako, ez? Edo buelta hortan da biltzalako. Baina gero egia da, askotan juergetan eta hola, konturatzen naizela, agian norbaitek esaten dula, eraitz, eta ostras, zintzera zu, ez? Edo nundik atera da, agian gehiago dakiten ere bizitzaz nizein naizen baino. Zerbait nire bizitzari lotuta, baina, oso gutxi, oso azalekoa. Kontraste hori, ez batean eraitzen zuen eta ostras. Bai. Nik komunikabideen gatik ezagutzen zait. Bai, igual noiz bait ikusiko ninduzun. Vale, eski, adibidez, ere burura etorri zait. Nola guazen boraz, Tuli? Bai, perfecto. Burura etorri zitzaidan, vale. Burura etorri zitzaidan, udan izan, artikulu bat idatzi zenun berrian, mezu arrazistak eta homofobak eta euskaldunek egiten dituztenean, bazuk ezberdin hartzen dituzula, simas, azaltzen oso gauza naturala, gehienok bizitzan duguna, txikitan uste dugula, gure euskal mundua dela mundu oasis bat, kasi. Eta zemat jende, bota zitzaizun Twitterren, gero hortik kanpo eski dena da relatiboa. Nik esaten una, baina jende honek egunkaria irakurtzen du. Osea, ez dakit ez, hor izan ontzalantza, simas. Bai, nigero ez dakit bere izten, edo neurtzen Twitterreko troloriek realitatean ze pixu daukaten. Gutxi. Nik uste zoritxarrez pentsatzen duguna baino gehiago. Bai. Bai, ni beldurtutan nago horrekin, bai. Ja, egia da, bozgora jo bat da horako jendearentzako. Bueno, eta azken galdera bloke hontan edo, egin nahi dizuedana da, pixkat bota dituzue honen zantzuak edo, baina zuzenan galdetuko dizuet, Iria gure oinetan liburuan, Irati Majuelo itoizeak idatzitakoan, literaturaren bidez espazioa aztertzen du iria zehazki, baina espazioa erabiltzeko moduak, nola ibiltzen garen espaziotik, eta kaleaz ari denean, espazio publiko deritzen hori hartzeaz, berak aldarrikatzen du deserosotasuna. Deserosotasuna eta transgresioa. Ez bi termino horiek. Orduan, deserosotasunaren horri helduta, galdetu nahi nizuen, zuek noizbait deseroso sentitu zareten jendaurrean, baina baita ere beste norantzkoan. Ea sentitu duzuen zuen presentziak jendaurrean norbait deseroso jarri duen. Eta ea uste duzuen deserosotasun hori, Iratik esaten duen bezala, eraldatzailea edo transgresiorako arma izan daitekela. Nik uste dut, ezinbestean publikoan zaudenean beti sentitu, edo beti izan dituzula egoera deserosoak, azken aldean kostatzen zait, ohitutan nago agian gure zirkuituetara eta batean
oso gizonez inguratutako sozietate batean kantatu behar dudanean, de repente, ostia, hau ere, existitzen zen, eta baparean konbertsazio batzuk, Bazkala horretik, Albertxo Bazkari batean, flipatu egiten dut. Eta egoera erosoak, osea, deserosoak, dudari gabe. Eta gero, beste norantzkoan, bai, nik deserosotasuna nire presentziak eragite horretan, bai nabaritu izan dut, bertsoak kantatu alaia nabaritzen duzu, ze feedback daukan, ez da? Atxaloak badatu zen edo ez, edo flojoagoak direnean, nabaritzen duzu. Eta horrek askotan pistak ematen dizkizu norantz jo ere bai. Eta nik uste dut eraldatzeko deserosotasuna beti dela beharrezkoa, puntu bateraino, agian gehiegi eraginezkero kontrako efektua izan dezake, baina deserosotasuna erabili behar dugula, ze eroso gauden mundua hau da, bueno, gu ez, baina jendea eroso dagoen mundua hau da, eta kontra egiteko derrigorrezkoa dela, baina hala ere nabaritzen dut nigan, agian deserosoak izan daitezken gauzak esaten ditudanean, ez didatela nahiko agentzia ematen. Ez dudala aski molestatzen edo aski deserosotasun sortzen. Orduan, igual beste norbaitek nik esan dudan berdina, esango balu, askoz eraso zuzen gehiago jasoko lituzke, askoz kontrakotasun gehiago jasoko luke, baina nik ez dut hainbeste molestatzen, ze agentziarik ere ez didate ematen. Ez total, oso orduan, ez dakit, titiarena, beste norbaitek erakutzeko ipurdia edo titia edo beste gorputz batek igual askoz gehiago molestatuko luke, baina ni hori da, bueno, neska hau, graziosa hau, da igual esaten du zerbait serio eta ez dute seriotzat hartzen, orduan kontrako efektua ere ez dauka inbesterakoa. Wow, bai, konteksturako hori finaleko zara, momentu bat, bai. Hori da, edo esaten dituan diskurtsoak ere bai, igual beste norbaitek kantatzen du zipaioen kontra eta jendeak serioago hartuko du bai onerutz, bai txarrerutz, eta gurea... Baita ere igual enkasiatu zaituzte hor, orduan da, bere gauzak esaten ari da. Ez? Jazta, baituken mona. Bai, hori da. Ez, pixkatola, feminista. Bai, eta nire inguruko... izan gara haietan lan egiten nuen lekuan eta lan eta baita igual gure eskualdean, orokorrean, gizon zar batzuk ignoratu gertatu dena, tipo, ez da zer gertatu lasai, tipo, hau gurea da, eta ez da zer gertatzen, baina ignoratu ez daiena gustatzen, eta bestea hor, baina... Eta jazta. Bai, molestatzeko agentzia ere izan behar duzu, eta eman behar dizute, orduan, hor dago pixkat. Bai, oso ados nago horrekin, nik esango nuke ni deseroso sentitzen naizela gehiago eguneroko harremanetan, eta justuki hortik botako nuke, agentziarik ez dudanez hitz egiteko politikaz, hitz larriz, letra larritan, esango nuke horrez didatela inongo botererik aurre suposatzen, eta nolabait txiki mantentzen naizela, orduan, gertuko harreman horietan gehiago kostatzen zait. Baina kontrakoa denean, nik beti esaten dut, niri berdin zait, 50.000, ez baino, 5.000 personen aurrean hitz egitea, diskurso bat botatzea. Ze diskurso hori prestatuta dator, idatzita dago, mikrofono bat daukat, mikrofonoak ematen dit botere hori, eta orduan badakit parean dagoena ni entzuten egongo dela, naiz eta agian berak ez duen esaten dudana ondo jasoko edo dena delakoa, baina prestutasuna dago ni entzuteko. Baina beste espazio batzuetan hor galdu egiten duzu boterea, orduan zaildu egiten da, eta hor batez ere gizonen harreman ez formal hoiek eta anaidia horrek funtzionatzen du. Eta nik ez dakit anaidia horretan jokatzen, hasteko ez naizelako parekoaren berdina, desberdina naiz, nolabait hori ez gera pareko bi pertsona, orduan ez daukat botererik, ez daukat agentziarik hor nik nahi dudan hori ateratzeko, nik nahi dudan hori formulatzeko, eta hor asko kostatzen zait. Eta deserosotasuna eragiterako momentuan, nik ere esango nuke hasiera batean agian deserosotasuna eragiten nuela neska gazte bat izateagatik politika instituzionalean hitz egiten duena, eta nolabait eramaten nituelako gai batzuk, ordura arte beste jende batek etzaukana aukerariko alakoak botatzeko gorpuzten nuelako nolabait zerbait, baina behin eta berriz errepikatuz gero gauza berdinak, eta gainera nik daukat gauza bat beste emakume askok ez dutena edo ez dutena horrela bizi, eta da nolabait feminitateari egosten zaizkion gauza batzuk
transgreditzen ditu dela, edo behintzet ezakit, arrakalatzen ditu dela, altu hitz egiten dudalako, buia pila bat egiten dudalako, segituan asarratzen naizelako, tarduan horrek, gizon batek egingo balu hori, zakit, atril batean, legebiltzarrean, kriston politikari ona da, esango lukete. Eta ni naiz politikari bat, ja markatuta datorrena, eta niri oraindik ere, 5 urte noa legebiltzarrean, ardura gehiago dauzkat, pareko arerio politikoak, nolabait onartu beharko luke nire botera, eta ez diate onartzen. Xertzen naiz bereekin kafe bat hartzen gauza batzuen inguruan hitz egiteko, eta oraindik ere entzuten ditut alderdi batzuetako gizonak esaten, eraitz, lasaitu zaitaz, mesedez. Eta en plan, ostras, nola lasaitu zaitez? Esaten ari naizena da, zuk esaten duzunarekin enagola ados. Punto, zu ere ez nerekin. Zu zaude alderdi batean, ni bestean, eta da, eraitzi histerika, eraitzi pelota juten zaio, eta jazta. Da, pixkat, esan nahi zenun zerbait? Bai, esaten ari doan, guri ere uste dut berdina gertatzen zaigula, bertso afari batean, momenturik deserosoena afaria bera da, eta konbertsazioa. Ja, kantatzera zoa zenean, ni gustora egoten naiz normalean. Protokolizatua dagoena. Bai, eta ja, nire tokia daukat, niri tokatzen zaititze egitea, pixkat zuk esan duzun bezala, ja mikro bat daukasunean, entzutera datoz, eta hor ja egin didate lekua, baina aurreko momentuak eta ostekoak izaten dira niretzat violentoenak. Da, bizkat, gora ekarri dit, Uxu Alberdik kontrako eztarretik erabiltzen duen metafora, gure festa edo festara gonbidatuak, ez? Eta nola gu gehienetan garen besteen festa batera gonbidatutakoak. The Baboon Show pixka bat jarriko dugu, eta gero hurrengo atalera inen dugu salto. Vale, urrengo blokean, esan bezala, hau ere da gai bat, aipatu ditugun beste gai guztiak zeharkatzen dituena, baina gorputzari, heldu nahi diot, ez? Zer den gorputz bat jendaurrean jartzea, eta zer den gorputz bat edo bestea jartzea, ez? Ea gorputz guztiak berdinak diren, argi dago ezetz, jendaurrean gauden aldiro gorputz bat besteen begibistara jartzen ari garelako, mea bizkat gai horri heldu nahi nion. Alde batetik, Oli Artolak eta Jon Espositok jakin aldizkarian emakume musikarien inguruko reportai bat idatzi zuten, eta Miren Narbaizak artikulu horretan hala azaltzen zuen. Interferentzia pila bat daude oholtzarako bidean, segun eta nor dabilen bidea egiten. Ez da berdin nor igotzen den oholtzara. Emakumea bazara, garrantzitsuenaren gainetik, beste gauza batzuk inportantzia handiagoa daukate. Eta gaitzen zuten gero Olik eta Jonek, eta hori determinantea izan daiteke oholtzara ez igotzeko. Miren Narbaizak ere, badaude pasarteak esperientzia horiek gorpuzten dituztenak, ez? Artikulu horretan, eta aipatzen du adibidez, behin tripa bizkat ikusten zitzaion kamiseta batekin igozela oholtzara, eta tripa sartzen ibilitzela, ez? Kontzertu osoa, eta afinatzen, eta de puta madre egiten alere, baina ez olako egoerak. Eta bukatzeko, beste aipu txiki bat, jada aipatu dudan Iria gure oinetan liburuan, Irati Majuelok ala esaten du, Griselda Polok arte historialariak defendatzen duela, espazio publikoan emakumeen gorputza lekuzkanpo joden heinean, behatua izateko objektu gisara tratatua izan dela, eta ez zaiola behatzaile izateko agentziarik eman. Begirada ezagutzari lotzen baitzaio, eta ezagutza oro bat botereari, eta gero gehitzen du Iratik. Pentsa ezagun esaterako politikaren esparruan, zein gorputz daude era ekidin ezinean ikusgai, zein lotzen da emozioekin, zein sexualizatzen da, zein da ipagai, eta ondorioz humilagarri. Eta uste dut hau ere bertxotara ekarrita irakurri nuenean, zein lotzen da emozioekin. Eta nahi honintzen behita. Eske, ala da, ez, eta lotzen dugu, bai, holtzan negar egiten duen bertsolaria da, sekulako bertsolaria, nola ez du negar eginen, por favor, ez, nola ez gaude denok negarrez holtzan, igual galdera hori da, ez? Más bien,
Eta honekin lotuta, jarriko dugu labur-labur Mejillon Tigreren poema zati bat, mesedez, eta gero ja zuen txanda. Gauza bera ikusten dut beti. Gizonak, taula gainean, pajak egiten. Ezin dut ekidin, benetan saiatu naiz, baina ezin dut ekidin eta hemendik aurrera zuek ere ez. Begiratzen ditut haien eskuak azkar mugitzen, haien aurpegiak modu arraroetan bihurritzen elkarri begira pasionatuki punteatzen duten bitartean edo wiki egin sinteari. Eta hori bakarrik ikusten dut haien izerdi elkarri begira. Hori bakarrik ikusten dut. Masturbazio publiko eta kolektibo bat. Pajak. Taula gaineko pajak. Gitarrak ampliak, pedalera super luzeak, txaston bombo, kaja klak, pajak erritmo ezberdinetan, pajak autotunearekin, trapatata, oh yeah, edo pajak Euskal Herriko erritmorik gustokoenean, eta begira, nola distorsionatzen. Hau Mejillon Tigre kolektiboaren errezitaldi baten zatitxo bat da, minutu bat jarri dizuet, YouTubeen duzue entzungai, norbaitek nahiko balu, eta merezi du, benetan entzuteak. Eta bueno, hau horrutziko dugu, nahi duenarentzako, ez? Mezu gisa, baina zuek galdetuko dizuet gorputzera etorrita. Ea zuek uste duzuen gorputz batzuk besteak, baina ikusgarriagoak direla, hori nola bizi izan duzuen zuek zuen gorputzean, eta horixe, gorputzak, jende aurrean. Eske nik honi buruz hitz egingo nuke 3 ordutan, 3 orduz. Eske nik ere ikusten ditut gizon asko, leku guztietan gauza asko egiten eta emakume gutxi gauza berdinak egiten. Osa, esan nahi dut, guk adibidez eta hau nire teiatuaren edo nire etxaren kontra doa, baina bueno, ja berdin zait. Oso desberdina da, ze gorputzek hitz egiten duten gai batzuen inguruan eta ze gorputzek beste gaien inguruan. Eta politika gintzan hau da barbaridade bat. Emakumeek hitz egiten dugu oso gai konkretuen inguruan, zer esanik ez feminismoaz edo berdintasun politik, ez? Bakarrik emakumeek hitz egin dezakegu, gizonak isilik egoteaz gain ez dute inungo adierazpenik egiten horren inguruan barne mailan ere, edo ez dute inolako interesik agertzen. Eta orduan, importantzia daukaten gai guztiak gaur egun agenda politikoaren erdigunean daudenak eta politikaz aritzeaz hitz egiten dugunean, hortaz ari direnak gizonak dira bakarrik, ez. Eta emakumeak ere esango nuke gorputza jartzen dugunean, lehen esan dudana, oso emakume konkretuak iristen gara, eske ez da posible, ezin duzu norma ez betetzea, eta norma betetzen dugunok ere normatik pixkat aldentzea, da juzgu konstante bat. Niri esan izan didate, arropa berria erosteko. Esan izan didate, zergatik ez naizen pixkat makillatzen. Eta ni lehen politika gintza instituzionalen aritu aurretik nahiko pijita nintzen. Eta horra joan nintzenen esan nuen, emakume gehienak osantzeko jazen dira, ez? Eta nik gaztea izan da beste modu batera jantzi beharko nuke, edo beste modu batera munduratu beharko nuke, eta autu bat izan zen, baina ezin da. Ezin duzu ez makillatu, ezin duzu, alduzu, baina esan dut, da hain gogorra egunero aguantatu behar dena, azkenean errubera hortan sartzen zarela, eta hori betetzen duzula, ez? Da, ja, oso pisutxua den motxila batean, beste bat, bai, pixkat beste pisu bat gehitzea. Nik beti dio, niretzat askoz gogorragoa da, ostegunetan, plenoetan hitzartzea izaten dudan egunetan, zer jantziko dudan erabakitzea, zer esango dudan erabakitzea baino, ze diskursoa eginda daukat, pentsatu daukat, eta ordutxo batzu jartzea besterik ez da. Baina arroparenak, kiston gatazka sortzen dit. Edo makillajeak, edo hileak, nire hilea ere ez da amoldatzeko oso erreza hor, bai, ez da, hile lixo oso normatiboa, eta asko kostatzen zait, nire kritika handienak aiez hiletik eratorri dira. Bai. Igual, nahi bautzu erantzun, eta gero estetikaren gaiari helduko diogu berriz. Bale, pixkat, hortik nindan, baina, bueno, hasi zena, gaiena ere guri berdina gertatzen zaigu, guri begiratzen digut edo entzuten gaituzte seriotasunez, soilik gure gaiez hitz egiten dugunean, beste ez da, zero aitortza daukagu, baina
hor bai egiten digute kasu, beste bertsolari gizonek adibidez, beraiek ondo gelditzeko eta beraiek jakiteko zer esan dezaketen eta zer ez, baina hortik bakarrik ematen digute agentzia gai batzuei buruz hitz egiteko. Eta ez beste leku batzutatik. Eta gorputzera eraman da, mundu guztiak dauka gorputz bat, evidentea da, baina gorputz neutroak ez dira epaitzen, badirudi ez daudela, eta horiei entzuten saie bertsoa eta bertsoa bakarrik, ze ez dira ateratzen, moldetik ez dira ateratzen, eta ateratzen zarenean, ja ikusten dute gorputza, ikusten dute esaten duzuna, ja, faktore gehiago daude, eta orduan, guri askotan, izan zaigu, bai, zergatik pentsatzen duzu hainbeste jazten duzuna. Hombre, klaro, jenteak ikusiko duelako, zure ez dute ikusten. Osea, zuk kamiseta pankarta berarekin dara matzazu, 20 urte, ez duzu sekula pentsatu, da inork ez dizu eser esan. Horre gora ekartzen dit, berriz ere kontrako estarritik liburuan, badago honen inguruko estetikaren inguruko atal bat. Eta gogoan dut irakurri nuenean, ustut oian igual arantzela esan zuna, ez nago seguro, baina kontatzen zuen, saio baterako, buelta asko manzizkiola kamisetari, ze kamiseta jantzi. Eta azkenean estrenatu zuen kamiseta bat ustut, eta bueno, kamiseta bat aukeratu zuen, eta saio txarra egin zuen. Eta errodun sentitu zela, denbora gehiegi pasatzeagatik kamiseta aukeratzen, saiorako kontzentratzen egon beharrean edo dena delakoan. Eta impactatu ninduen ze alde batetik irakurtzen duzunean esaten duzu, hostia, hau bastante jartua da, eta bestetik esan nuen, eskenik berdina egiten du, osea, txapelketarako outfitak, osea, bueno, eske justo txapelketan gabiltza eta nire zera zen, nabaritu daia lanera noala. Bai, aurten nire ere bai. Eta nik orain, saio garrantzitsu bat badaukat, gutxienez 3 egun lehenago pentsatzen dut zer jantzi. Egunean bertan ez izateko drama bat, edo ez izateko burua uste bat, edo burua bertxotara izateko beste faktore guztiak kentzen saiatzen naiz. Eta nire gertatu izan zait, drama, zer jantzi ez daukat goiz osoa pasatu 15 gauza desberdin probatzen, eta gero ja estres horrekin bertxotan gaizki egin. Ja, eske orain adibidez EH Bilduko gizonek Amerikana jazten dituzte. Dena berdina, prototipo berdina, nik uste dut leku berdinan erosten dituztela denek. Eta orduan orain gutxiago pentsatu behar dute, zerbait seria esan behar bali badute Amerikana jazten dute, zerbait ez oso seria esan behar badute, edo larun batean hitzartze bat egin behar badute telebista aurrean, kamiseta bat jartzen dute, lemaren horrela pixkan neutro batekin, eta listo. Baina guk, lemak dituzten kamisetak ez ditugu jazten, ze nesken artean gero ez da gutxiago eramaten dira ere, eta seriotasuna ere beste modu batera erakutsi behar dugu, orduan ez dituzu Amerikanak jantzi naiz, gizon guztia dara matzate, baina ez dakit, hor ere zalantza gero ez da gehiago, baina beraiek beti irabazen ateratzen dira. Bai, eta gero erropa mezu emateko modu bat, da baizuk esan duzuna, ni bakeroa jazten ditut adierazteko lanera noala. Ez badut nahi jendeak ni begiratzea, alik eta erropa neutroena jazten ditut. Gaur, benga, zetikaren bidez esan egiten dugu, eta arropen bidez ere esan egiten dugu. Orduan, normala da guk horri garrantzia ematea, ze jendeak eta entzuleak hartu egiten du, esaten duguna. Eta gero nik esango nuke ze desberdintasun ere adinari dagokionean, ze nik agian gorputzaren pixua sentitzen nuen neska gazte bat izatetik ez, eta hor azkenean badituzu zure konplejoak, institutote zenak eta denak antzeko gorputz normatiboak izan ditazkegunak nahiko antzeko ibiltzen gara ez, gure traumekin edo, azkenean denek ditugulako, baina adinean pixka eta aurrera zoazen einean ikuste ditut emakume helduagoak politika gintzan ere hain kezkatuta, eta gure kasuan adibidez azkeneko hauteskundetan Twitterreko esterkolero horretan egin zituzten rankinak, emakumeenak bakarrik. Horrek asko baldintzatzen zuen zure posizioa oso esponituta zeunden ere, eta noski hor emakume helduak nola jipoitzen zituzten, eta uste dut hori oso gogorra dela, eta esaten dudanean politika gintzan ere bizirauteko metodoak edo mekanismoak behar ditugula, horre ere jarriko nuke atentzioa, ez gorputzak nola pixatzen duen, nola zure gorputza den, zure arazo handiena, diskurso politikotik aratago, eta bakarrik horri ematen diogun inkluso batzutan garrantzia. Eta zure kontra erabiliko duten lehenengo arma dela ez, kasi ez. Eta nik uste dut
norman sartzen bazara onartzen zaituztela hor, dekorazio bezala hor, baina onartzen zaituzte, eta ja normatikateraz gero bada egurra, edo inkluso ez ustea hor egoten, ezin zara iritsi horra. Eta adinean aurrera egitea beraia normatik ateratzea da, ez? Askotan gaztetasuna bera edo gaztetasunaren inguruan egite ditugu askotan irakurketa batzu gazte izatea ze gogorra den, baina ostras, gazte izatea gaur egun daukagun ez dakit imperatibo bat bete behar dena, ez? Eta pixkat helduago zeranean ze juzgu, horrekin asko ez dakit ez nuen sekula emakume helduagoekin horrelako harremanik izan agian. Da temazo bat hori. Bai, guztiz inbizibilizatuta daude. Klimaterioa, takit menopausia, adin hortan dauden emakumeek gorputzen ze aldaketak bizitzen dituzten, eta nola aldaketa horiek zuk bizi dituzu, inkluso trauma bezala, baina kanpotik ere esaten dizute gaizki. Zaudela, orduan hori oso gogorra da. Guzti hori gainera, kanpo iritziekin eskatu ez dituzunak, hor temazo badago, egia esan, zartzeko zera hortan. Bale, azken galdera, azken biak labur-labur erantzutekoak, alde batetik, nola bizi duzu zuek sare sozialen goraka da, eta adibide bat jarriko dut oso evidentea, iazko Iruinkokoan, kantuan egon ginen, Iruinkokoa da hemengo libertimendua, eta da ganberroak izateko espazio bat, ez? Hor daude koko beltzak, haien gauzak egiten etengabe kaletik eta jendea zirikatzen eta dena, eta gaude ere bai pare bat bertsolari, eta gogan dut nirekin kantuan zegoen bertsolariak esan zidala, ez ditut sekula inbeste kamera ikusi gu grabatzen, teorian espazio ganberro bat, ez, inauteriak diren espazio batean, eta ze gertatuko da bideoiekin, ez? Ze sareatuko da, zerrez, eta zuek presio hori sentitzen duzue? Sare sozialena edo zer grabatzearena non nahi kamerak egotearena? Edo besterik gabe? Nik asko. Niretzat gogorrena izan zena zen legebiltzarrean plenoa dagoen bakoitzean argazkilariak daude eta argazkiak ateratzen dizkizute, eta nik posatzen dudanean nahiko argazki politiak ateratzen ditut Instagramerako, batez ere Saraik ateratzen baizkit, baino ez dauka eta aurpegi errez bat alde guztietatik angulo onak izango dituena, eta ere ez dut ondo ukitzen, eta gehienak osatzen zaidana da ostegunetan sartzea hor plenora sartzen ari zarenean edo ateratzen izkizuden argazki horiekin, eta gero azkenean prentxan zerbait esan balin baduzu askotan errekurtso horiek erabiltzen dira, plenoko argazkiak, jode, bat berare ze. Hori da gehien kostantzen zaidana. Oso guapa zaude askotan. Bai, seguro. Politenak igotzen ditut. Nik nahiko normalizatuta dokat, eta ez dit importa, argazkiak justu zero, bideoekin segun zer esaten dudan. Nire irudia ez dit importa, nahiko bakean nago horrekin edo nahiko uste dut ez dela gatazkatxua orokorrean. Baina saio ez formal bat grabatzeak bai ematen ditak apuru gehiago zer esango dudan zerrez. Saia ez da momentuko zerbait. Bihurtzen da, bai. Zerbait handiago eta nire kontrolpetik kanpo. Kontestu hortan zentzua zeukana. Hori da, guk aiz Amaion beti goizaldeko saio bat egiten dugu, eta hor saiatzen gara ez grabatzen, edo behintzat guk egiten aukerak, eta holako kasuetan nik uste dut garrantzitsua dela momenturako izatea, ez dela bertsolaritza mota bat galduko litzateke. Eta gero, nik uste dut ja badagoela desberdintasun bat politika gintzan edo bertsolaritzan, nik zerbait esaten badut ardura nirea da, eta nik nigatik erantzuten dut ordan, ez zait hainbeste importa, ez daukat egitura oso bat atzean. Kontua da ere, emakumek esaten ditugunen edo hankasartzen dugunean zenbat ateratzen diren gure defentsan, ez da, politika gintzan uste dut oso ezberdina dela gizonen defentsan ateratzen diren guztiak edo emakumen defentsan. Nik izan nuen hor podcast batean parte hartu nuen orain dela 3-4 urte, kontestutik ateratako esaldi bat atera zidaten, ez nuen beste munduko ezer esaten, baina ia da etzela egokia izan, esan nuen hori, katxondean esan nuelako, 50.000 ikustaldi, absolutamente mundu guztia nire kontra, jende pila bat aterazen nire alde, feminista nahiko txo, horrek bakarrik eragin zidan lasaitasuna, momentu batean esaten nun, 50.000 ikustaldi dauzka bideo puñeteronek ez dudana ezer esaten zentzuzkoa, ez nuen zentzuzko ezer esaten, joia nire irudia ere nola desgastatu daiteke olako zerbaitekin, eta Twitter zikin horrengatik, benetan barkamena eskatu behar dut, ez dakit, sinisten ez dudan zerbaitegatik eskezakit zer sanuen ere, baina
Bai, Gaurko ondorioetako bat Twitter itxi. Twitter kendu. Ja, gero ni horregoten naiz, baina... Ni ja gutxi, noiz behinka igual, baina gutxi. Baina, bai, ez dakizu zer egin daiteken viral de repente. Jo, Orduan, eske- hori bada... Bai, Bada beldur bat, edo bada filtro bat. Bai, Nahi ala nahi ez, denok daukaguna. bai. bai. Azken galdera, hola erantzuteko, eta ez dugu ukitu kolektibitatearen gaia, eta nola jendaurra bizigarriagoa den lagunekin eta kolektiboan, baina igual hori beste baterako utziko dugu, eta galdetuko dizuet zuzenean, ea posible alden Euskal Herriko jendaurre mundu hontan, espazio publiko hontan, disfrutatzea. Nik disfrutatzen dut. Nik ere bai. Bai, nik bere txar guztiekin, baina zerbaitegatik nago hor, ez nago bakarrik horregatik, baina bai gozatzen dut, bai ematen dit. Alde batetik, boterea nahi dudan esateko, zer leku batzuetan bai esan dezaket nahi dudana, eta horrek asetzen hau, mezu batzuk emateak, baina gero pertsonalki ere gustatzen zait horregotea, eta gustatzen zait txapelketa bere mierda guzti horretan, eta horrek dakarren adrenalina, saio aurreko urduritasun puntu horiek, igual txapelketa baino besteak nahiago, beti jartzen naiz hiper urduri, baina gustatzen zait, eta ondo ateratzen denean, guai dago jendaurrea, eta jendea oso eskerronekoa da, eta jendeak zoriontzen zaitu, txalotzen zaitu, eta nire gustatzen zaitu. Ni oso protagonista naiz, eta gustatzen zait jendaurrean hitz egitea, eta iruditzen zait gainera batzutan badudala zer esan edo zer eragin, ez dakit, eta gero konturatzen ari naiz ere azken urteetan, azkenean ez balin bagaude feministak eremu batzuetan ez direla diskurso batzuk aterako, edo oinarri batzuen inguruan mintzat ez dela hitz egingo, eta beraz, alde hortatik pozik nago, eta gainera, gehien, edo niretzat balio handiena duena da emakume eta gizon heldu asko militante izan direnak urte luzeetan zehar etortzen zaizkidanean, ze horiek bai, nolabait horiek onartzen dute egiten dudana, eta batez ere asko zoriontzen haute edo irratian entzun dutelako edo dana alakoa, eta niretzat 70 urteko gizon bat etortzea eta esatea, eraitze kaina, ze ona, jazta. Horrekin urte guzti egin dut. Eske da jendaurreari kaina handia sartu diogula, baina bere gauza politak ere baitu. Eta tartean gu elkartu gaitu. Ez horri handi batean, horri esker gaude gaur hemen. Eskerrik asko jendaurrean jartzegatik, berriz ere gaur podcast honetan. Bukatzeko eskatuko dizuet, gonbiatu guztiei bezalaxe, kultur gomendio bana. Nahi duzuena izan daiteke, nahi duzuen bezala azaldu, baina hola entzulearentzako kultur gomendio bat. Bani orain irakurtzen ari naizen liburua esango dizuet, Daniele Sarriogarteren beste zerbait ari naiz irakurtzen, eta nik uste dut momentu honetan gehienon, bollera gehienon mesanotxean dagoen liburu bat dela, eta ez dut bukatu, baina irakurtzera gomendatzen zaituzte. Bueno, neri iritsi zait liburua, baina oraindik ez dut irakurri, eta justo aurretik hitz egin dugu, eta esan dut ez dudala esango, baina gehien markatu nagoen liburua erraiak izan da, así que Danele, publizitatea zuretzat. Eguneko bigarren ondorio, haupa Danele. Kultur gomendio hoiekin, eskerrik asko tortzeagatik beste behin, ze interesgarria zuek entzutea, eske da gozada bat, ojalá laburduko podcast bat egitea, eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hitz bat, esan gabeko gauzen artean, bakarrik sentitzen naiz batzutan, ikusi nahi dut isla basotan, ez nola ezkutatuko ez dara, argiak itzaltzen direnean.